Eusko Alkateak ebazpen bat sinatuko du alkatea aldaketa jasotzen duena. Irakurtzea dizuet ebazpen bat, zerik ez da bada. Narciso Arrigada Balda, Zubitako herri batzarreko lehendakari edo auzo alkate izendatzea, erabakia. Udara Aurregi Organikoko lehenengo erazkineko dagoen artikuluan xedatutakoa betez. Eta bigarren erabakia, ebazpen omendak ematea, interesatuari, orain arte auzo alkatea izendakoari, eta usurbilgo alkatea. Bestez, izendatua zaude. Nik esango nizueke, egin biharreko deneko gauza da, herri kontseiluari eskarrak ematea, egindako lanagatik bi urte hau. Badakit eta jabetzen naiz, ez da lan erraza, denbora eskatzen duda, eta seguru aski askotan haserreak eta impotentziak ere hori dugu. Nik sinisten dut, Zubita bezalako errealidade bat izateak, behintzat Donostian dago ginen aberastasun bat suposatzen duela. Kudeatzen zaila izaten den aberastasuna, kasu askotan, bi herrien artean konpartitzen dugun ardura bati eta herri kontseilu bati erantzunak bezalako erresa, eta Donostiako udaletxe batetik eta bi askotan sufritzen dugu kosta izan zaigu, horrelako errealidade bati aurre egitea, baina bizituta nago horrelako errealidade bat izatea begionez ikusi ez bakarrik baizik eta gure izaeraren parte bezala sentitu behar dugu, ikasi behar dugu da horretan ere aurrera pausoak ematen. Bi urte hauetan saiatu gara, ez dugu asmatu askotan, hori ere onartzen dizuet, eta ez dugu lortu, niri bintzat, gustatuko ditzaiaren bezain urrun iristea bide horretan zuekin eskutik eta oskurtiko udaletxearekin eskutik. Eta espero dut, gelditzen zaizkigun bi urte hauetan, eta horren zuntatuzuna ardura berri horrekin ezenik azkari bat egiten nola, baina bide horretan aurrera egiten gehiago asmatzen. Hori benetan nahiko nuke, aurretik ezkagun bi urte hauetan lortzea, eta badakit gainera horretarako zuen laguntza eta zuen dedikazioak horrego da, urrengo minutu hauetan behazten. Bertan, nire ditzak batez ere eragin dituen zuei eskarra emateko, eta horretain gare zorionak, zorionak gogoan edo ez, baina ni uste baietz zorionak, herri horrezkari izatearekin gauza bide izaten dago, bai izan dago hori, eta bai izango
erreflexio bat, ikusten baten beharra dagoela, ze teorian eta praktikan gauzak ez ditugu bide beretik. Eta nik uste gainera hori gertatzen zaigula eskala desberdinetan. Eskala txikian, eguneroko bizimodura bakartzan zerbitzu eta obra txikien eta arloan adibide garbi bat eduki dugu askoan landartan. Zubietako badakigu, obra bati hasiera eman zaiola, Donostiko parteko bide zatian, eta azken batean koordinazio ez nabarmen gertatu dela, herritarrok nozitu zuen koordinazio ez nabarmen bat, eta horrek, noski, agerian uzten du, berriz ere ez zailtasun ditugu nokelako egoeren aurrean ondo egoki erantzuteko. Baina nuke zailtasun horiek eremu txiki edo eguneroko hortara mugatu nahi, iruditzen zait baita ere arazo batza ditugula arlo estrukturalean edo esate baterako lurralde antolamenduaren arloa. Gaur, Zubietan badago galdera potolo bat, nire ustez, nahi gainean. Nik ustez Zubietarrok erantzun behar duzuela galdera ezin. Eta da, zer nolako Zubietan egin dugu? Zer egin dugu gure urrekin? Zer egin dugu baian dugu? Eta horri, batez ere Zubietarrok erantzun dugu. Eta atzaiz zilegi iruditzen, bi udalok geure gilborari begiraritzea, edota udalez gaindiko administrazioak lurralde arloko planifikazioak egiten direnean eta bat, Zubietarron iriziak aintzat hartu gabe, Zubietarrok erabakitzeko duzuen eskubide hori aintzat hartu gabe erabakitzea. Beraz, iruditzen zaikot badagoela berrikuspen baten beharra. Eta, ikusitakoak ikusituta, osatuko naiz esatera, eta pixka bat Juanarrek esan denaren bidetik, Zubietak etorkizunari begira bere burua gobernatzeko ereduaren sakondu behar daukala, eta nik uste burujabetzarako bide horretan bi udalei dagokigula Zubietarron borondatea esperatzea. Eta nik anketo horretan prest nago parte hartzeko, pentsatu zaitire bilatzen dugu soluzioa irtenbide adostu bat izango dela, eta oinarrizko irizpide izan behar duela, Zubietarrok zer nahi duzuen, zer opai duzuen zuen herriari, eta beraz horren arabera udalroko hori esperatzen. Bukatu nahi duten ere interbentzioa, esan ez duk ere eskertu nahi duela, berezik eskertzen den herri batzaran egiten den bada. Badakit ze lan zaila lan, badakit askotan eskertxarreko gana dela, baina sekula baino beharrezkoa ikusten den, herri honek horrek egingo badu, eta beraz eskerrik asko guztioi, nintzen duten hori, herri batzarreko kideoi, egiten duzunagatik. Eskerrik asko zuri, Uxinari, elkarte ekargo ustea zoaz, eginako gana. Eta Juanar, ikusten zaitut gogotxu, lan berriari egiteko,